Bueno, aurrekoan bezala hasiko gara nota musikal batekin. Lehengoan hemen entzuten ari ginen Ruper Ordorikaren azken diskoa. Aski zait maite ditudanen alboan izatea. Eta batean Adelak lankide batek esan zuen, baina hau da Mamua Raparien musikaren berdina. Mamua Rapariak. Kontua da, Mamua Raparien musika atera zenean, 1984an polemika bat egon zela, kanta hori badelako beste talde baten Huey Lewis and the News, deitzen den taldearen I Want a New Drug kantaren oso antzekoa. Bueno, eta oraingoa zen benetan gure gaurko gaira dela Korsika. Je suis détective. Vous connaissez la Corse? Du tout. Ah, c'est ennuyeux ça. Pourquoi? Dans l'île, les codes ne sont pas les mêmes que sur le continent. Vous allez où, monsieur? Askotan izaten ditugun informazio gehienak mugimendu independentistei buruz edo naziorik ez duten herrialdei buruz egoten dira pasata talde mediatiko handien galbaetatik. Mercredi, je vous donne rendez-vous en Corse du Sud à Bonifacio. La cité fortifiée sera le fil rouge de cette émission. Eta oso zaila izaten da benetan jakitea zer gertatzen den. Bueno, egon gara pixka bat ez genekien ez da ere bereziki gai honi buruz eta pixka bat irakurtzen han eta hemen kasu honetan bereziki sarean, ez? Nire sorpresetako bat izan da Korsika dituela 300.000 biztanle baino zertxoa gehiago. Beste sorpresa handi bat izan da populazioaren 95% hitz egiten duela Korsikera. Hori da gutxi gora bera EAen euskara dakitenen kopurua, beraz nik espero nuena, baino askoz gehiago. Eta gero, aurkitu ditut datu adierazgarri batzuk. Esaterako Korsika izan zela, Korsikako Errepublika, 18. mendearen erdialdean, modernitatearen baitan, konstituzio bat izan zuen Europako lehenengo lekua. Eta gainera, konstituzio bat, pixka bat argien garai horretan, ilustrazioan, eta independentzia prozesu hori babestu zutela edo alde agertu zirela Rousseau eta Voltaire bezalakoak. Independentzia horrek iraun zuen 1755-tik 1769-ra Genebak, zela ordura arte, independentzia deklaratu arte Korsikaren jabea zena, Frantziari saldu egin zion. Eta Frantziaren parte izaten hasi zen, eta horazten da gaur egunera arteko gatazka. Bereziki, 20. mendean lertzen dena, ez? Orduan, 20. mendeko eta 20. mendeko Korsikako independentismoak ardatz desberdinak izan ditu, eta segurazki ezagunenak zeintzuk diren entzun da, segituan etorriko zaigu baita ere, bereziki Lapurdin, baina baita ere Ipar Euskal Herrian egoten diren eskakizunen oihartzuna, ez? Eta da, hizkuntzarentzako estatus handiago bat, turismoarekiko moratoria bat, eta gainera bertan egon diren talde armatuek normalki hori izan dute beraien jopuntuetako bat, iparraldean gertatu den bezala, eta giro honetan, eta gero baita ere hauteskundeen emaitzak ikusita
hamarkada batzutan nahiko zentro-ezkerreko dinamikak izan dituzte, eta gero azken hamarkadetan eskuinak irabazi du potere desente, eta batean gertatzen da zerbait, bagian inork espero ez zuena, baina segurazki esplikazio bat baino gehiago daukana, ez? Eta da, azken erregio hauteskundeetan, autonomista eta independentistek irabazten dutela, ez? Eta nik uste dut, Frantziako kazetari gehienek behintzat jokatu zuten inork hori espero izango ez balu bezala. Aipatu behar den datuetako bat, segurazki baita ere, independentismoaren edatze horretan da, injustu duela 2 urte bertako talde armatu nagusiak sueten bat egin zuela, eta sueten horretan aipatzen zuela armagabetzea martxan jarriko zuela, eta horrek segurazki albidetu du alderdi abertzale, autonomista eta independentista asko daude, baina azken hauteskunde hauetan denak 2 bloke nagusitan zentratu dira. Bata autonomistagoa, zentro-ezkerrekoa, eta bestea independentista ezkerrekoa, eta harreman handia daukana Frantziak oraindik dauzkan kolonietan dauden ezkerreko subirautzaren aldeko mugimenduekin. Eta, gurera noiz iritsi da albistea batetik hauteskunde emaitza hauengatik, baina bereziki gertatu denean botere hartzea. Bai. Gilles Simeoni da Korsikako erregioko lehendakari berria, eta Sangita Lamoni da baita ere independentista, da erregio asambladako lehendakaria. Abenduaren 18an hartu zuten poterea, eta, lehen aldia ikusten dugula Korsikako lehendakari bat, korsikeraz mintzatzen asamblada horretan. Oggi, più che mai, ci tocca fare di questa assemblea un luogo di democrazia in dove ognuno potrà dire ciò che lo griderà essere meglio per il bene comune. E il nostro dovere sarà di permettere a ognuno di essere ascoltato, cercando ogni volta che la sarà possibile di parlare a Corsica di una voce sola. Eta baita ere, asamblada horretako palkoak, goiko palkoak ikusten ditugu jarraitzaileak Korsikako banderarekin, eta nolabait momentu historiko hau ospatzen. A sua tradizione politica, a sua maniera di partecipare al mondo. Il popolo corso ha vissuto che un nazionalista sia presidente del Consiglio esecutivo di Corsica. Ha vissuto di noi che un indipendentista sia presidente di questa assemblea, santuario della democrazia corsa. Cercheremo, in cui umilità, a mostrarci degni di questa confianza. Compieràdio in cui due parole che si leggono spesso nei vecchi scritti di nostri antenati, oggi sono queste parole più preziose che mai. Campate felici, e via nazione, e via Corsica! Kaleetan ere ikusi genuen ospakizunak jendea, eta joan ziren baita ere Frantziak bururatutako gerra zikinak sortutako biktimen oroigarrien gana, nolabait eskerra aipatzeko, eskerron aipatzeko, eta nolabait omentzeko eroritako udariak. Une heure après l'annonce des résultats, devant sa permanence, Gilles Simeoni brandit le drapeau corse, la foule l'acclame. Les militants de la liste Pair à Gortziga donnent de la voix pour fêter la victoire. Korsikeraren erabilpena eragin ditu halako kontrako erreakzioak eragin ditu Frantziako establezimendu politikoan. Adibidez, lehenengo ministro Manuel Valsek gogorarazi die
asamblada regionaletako hautesleei, Frantzian hizkuntza ofizial bakarra badagola, hori dela frantsesa, eta Korsikara erabiltzea zilegia bada, ez da toki egokia Korsikara erabiltzeko. La co-officialité, il n'y a qu'une seule langue dans la République, c'est le français. Eta hildo beretik, Frente Nacional, Jacques Philippot politikaria, euro legebiltzarkideak ere, gauza bera esan zuen, Frente Nacionala Frantziako hizkuntzen alde dago, baina ez hizkuntza bakarra duela estatua, hori da frantsesa, eta uko egin dio eskubidea asambladan hitz egiteko. Parce que la langue de la République, c'est le français. C'est même écrit dans notre Constitution. C'est donc un acte qui se veut anti-républicain, anti-national, parce que non seulement il a pris la parole en Corse dans une institution de la République, et non pas en français, mais il a même dit des choses gravissimes. Quand M. Talamoni dit « Nous sommes arrivés ici avec tous ceux qui, comme nous, ont toujours combattu les autorités françaises sur la terre de Corse ». Horatu behar da, Frente Nacionalako ordezkaritza txikia daukala azken hauteskunde hauetan, ez? Uste dut bozka gutxienetakoa izan duen eskualdeetako bat. Naiz eta batzutan emaitzak lortu ditu, adibidez Europako legebiltzarreko hauteskundetan Ajaccio hirian bigarren indarra suertatu zen Frente Nacionala. Beraz, nolabait aldatzen da bozkatzeko intentzioa baldin eta diren tokiko hauteskundeak edo Europar mailako hauteskundeak. Baita ere kontutan hartu behar da Europa mailako hauteskundetan askotan bozka abertzale gelditzen da etxean, aurkezteko aukera ez daukalako, eta jeisten da baita ere parte hartzea. Horrek ematen dio aukera, naiz eta txikia izan alderdi bati, kopuru on bat ateratzeko. Bai, eta gero baita ere, askotan aipatzen dena, gero eta urrutiago poterea, gero eta gehiago erabiltzen direla hauteskunde horiek abisu gisa edo errefusa bozka gisa. Bai, izan ere Europar Parlamentuko hauteskundeak eta emaitzak herritarrek ez dute kontutan hartze beraien eguneroko bizitzan, ez dute pentsatzen eragina dutela. Naiz eta badituztela, ez gara jabetzen nonbaiterako iristen den Europako legebiltzarraren poterea eta influentzia. Beraz, hori gertatu zen eta 5 egunetara, Gabon gauan hain zuzen ere, zerbait gertatu zen Korsikan. Bapatean, zaborrontzi bat sua hartzen du, Jardin de l'Empereur Ajaccioko auzune batean, esan dezakegu ez dagoela zentroan, baizik eta nolabait Ajaccio mendiak ditu bere inguruan, igotzen hasten bagara, hor badago auzo bat, nolabait klase langilea eta prekarizatutako hiritarrak ditu bizilagunak, eta bertan zaborrontzi batek hartzen du sua, agertzen dira suhiltzaileak eta polizia auto bat, eta eraso bat jasotzen dute makilekin eta golf makilekin erasotzen dituzte eta harriak botatzen dizkiete. Eta botatzen dizkiete erasoa egiten ari den bitartean, oihukatzen diote, hala dio suhiltzaile batek, zuek Korsika armadarikatuak alde egin hemendikan. Hori gertatu eta 10 ordu geroago, ondorengo egunean, Eguberriko egunean, abenduaren 25ean, jende multzo bat hurbiltzen da prefeturaren bulegoaren aintzinean, eta erakusten diote babesa eta sustengua erasotutako suhiltzaileei eta poliziei. Ils sont là pour se faire justice eux-mêmes. Ces manifestants sont de retour dans la cité des Jardins de l'Empereur. C'est ici que 2 pompiers et un policier se sont fait agresser il y a 2 jours. Des slogans tels que « On est chez nous » ou « Arabe dehors fuse ». Les forces de l'ordre ont été déployées pour éviter tout débordement. Eta manifestariek kritikatzen dute Jardin de l'Empereur izeneko auzo horretan dagoen insekuritatea eta nolabait eskatzen dute polizia gehiago eta seguritate gehiago. Hain zuzen, gogoratu dezagun, gobernu independentista izendatu eta 5 egun geroago
gertatzen da hori. Esplikatu behar da, Frantzian, Bai. polizia eta indar hau guztiak hiperzentralizatuak direla, barne udaltzainak, ez? Bai. Eta horrek esan nahi duela, gobernu, Bai, subirautzaren aldeko gobernua dagoen momentuan, bai. hasten dela kalean eskatzen Bai. polizia frantses gehiago. Bai. Eta, bueno, elkarretatze hori gertatzen denean, batean jendeak hasten du manifestazio bat, eta joaten da Jardin de l'Empereur, enperadorearen jardinan izeneko auzo horretara, eta bi erasoa suertatzen dira. Lehenengoa kebab jatetxe baten kontra, eta ondorengoa mezkita baten kontra. Molotov koktel bat jaurtitzen zaio, eta pintada batzuk agertzen dira, korsikeraz idatzita, Arabifora izenekoak. Esan beharra dago ere manifestazio horretan Korsikako bandera agertzen dela. Eta, bueno, nolabait eremu instituzional berri honetan independentistak argi posizionatzen dira eta nolabait ez dute sustengoa erakusten halako erasoaldi xenofobikoari eta egiten dute kondena bat publikoa. Eta, bueno, hor galdera asko agertzen dira, eta konspirazionismoan erori gabe ikusten dugu, urte bat lehenago Ajaccioko alkateak eskatu zuela, erran zuela, drogen aurkako operazioa jetxi apaldu egin zirela Korsikan. J'ajoute que Laurent Marcangeli, le maire d'Ajaccio, a alerté depuis longtemps les autorités de l'État sur le fait que l'autorité de l'État devait être rétablie dans certains quartiers et qu'il avait besoin d'avoir des forces supplémentaires. Eta izan leike gentrifikazio prozesu bat ez dakigu, ezin dugu horretaz hitz egin. Baina bai suertatzen da oso kuriosoa, justu independentismoa bozkatua denean, ja lehenengo provokazioa erori da. Ajaccioko alkatearen nik ez dut ulertu. Ajaccioko alkateak nolabait da UMP-koa, frantses eskuinekoa, bera salatu zuen, bazegola denbora bat non ikusten zela drogari lotutako delinkuentziaren emendatze bat, eta estatua ez zitula behar bezalako indarrak sartzen horren kontra. Eta nolabait, inseguritate sensazioa emendatu egin zela auzo horietan. Eta horrek izan zuen erantzunen bat, edo segida bat, edo besterik gabe. Bai. Eta beste aldetikan, gazteri independentistak baita ere salatu zutela provokazio hori, eta telebista Kanal Pluseko elkarrizketa batean erakusten du baita ere nolabait beraien bozeramaileak hitz egiten du talde txiki batei buruz, deitzen dela Korsikako nazio zalata. Eta talde hori, Vigilance National Corps izenekoa, salatzen du islamizazioaren arriskua, erabiltzen du Korsikako imaginario kolektiboa eta nazionalista, baina jendea eramateko beste norabide berri batean. Eta da, lehen esaten genuen frantziarrak kanpora, orain esaten dugu arabiarrak kanpora. Baina mugimendu independentista hortik kanpo kokatzen da, eta esaten dute da eskuin muturreko talde bat. Hor, igual, aipatu behar den kontuetako bat da, Argeliako independentzia gertatzen denean, badaudela milaka oin beltz, nolabait esatearren Frantziaren aldeko kolono, gero Frantzia egoekialdean fronte nazionala sortzen denean, sektore horietatik sortzen da, Korsikara doazena bizitzera, hain justu matzari lotutako sektoretan lan egite dutelako. Eta esan nahi dut, historikoki fronte nazionala indartsu izan den leku askotan, egon izan dira Algeriaren independentziaren kontra zeuden horiek, eta esan nahi dut, atzo guztut,
irakurtzen duela, milaka pertsona direla azken batean 70 hamarkadatik aurrera Aljeriatik Korsikara doazenak bizitzera. La Corse aux Corses. Les Corses qui depuis des générations ont quitté leur île pour aller chercher fortune ailleurs écrivent maintenant ce nouveau slogan sur les murs de leur ville. Eta gogoratu behar da, Jean-Marie Le Pen izan zen soldadu bat Frantziako ejertzitoarena eta Algeriako gudan parte hartu zuena. Bai, lotura zuzen bat dago Frantziaren eskuin muturraren eta Aljeriako independentziaren kontra zeuden sektoren artean. Bai. Eta horrek irekitzen dizkigu galdera batzuk, ez? Da, nola gerta daiteke edo ze mekanismoa sortzen da, nolabait naziorik gabe edo nazio gatazka eta estaturik gabe dagoen nazio baten kasuan dauden sentimendu nortasunarekiko, hizkuntzarekiko, kulturarekiko atxikipena erakusteko prest daudenak, eta noraino desbideratu daiteke edo eraman daiteke norabide zehatz batean, hau da, xenofobia. Hau da, guk daukagun identitarismo hori noraino jun daiteke arabiarren kontra edo mezkitaren kontra eta nola adierazi daitezke. Eta zenolako gabeziak sortatzen dira hori gertatu dadin. Hori Europan ere ez da berria, ez? Ez da berria. Independentismo potentenetako bat dagoen azken hamarkadadetan da Flandriakoa. Bai. Eta oinarria, eta askotan harrigarria da, adibidez, Euskal Herriko erakunde askok NPA bezalako alderdiekin dauzkaten harremanak, NPA zuzenean dauzkalako gero plano politiko-sozialean, Fronte Nazionalarekin eta beste eskuin mutur batzuekin oso harreman honak, ez? Eta hori dira, NPAkoa dira, kakotxartean moderatuak, ez dela France Belang, dela France Bloken ilegalizazioaren ostean montatzen den eskuin muturreko alderdi bat, esplizituki xenofoboa dena, rasista, ez? Bai, baina Belgika nik uste dut da kaso bakarra. Ez dakit nun alderdi nagusiak imigrazioaren kontrako mezu argi eta garbi daukatenak. Gainontzeko nolabait estaturik gabeko nazioetan Europan behintzat ez dira suertatzen alako. Arrazoi ezberdinak, adibidez, lotura, nolabait dago orientazio ezkertiar bat, dago ere orientazio ezkertiar hori da alde batetikan da oinarri bat, baina baita ere tresna bat da, da nazioarteko elkartasuna adierazteko eta jasotzeko ezkerreko mugimenduak eskaintzen ditu sareak eta eskaintzen ditu prozesuak eta elkarren arteko prozesuak nolabait sustengoa, elkarren artean sustengatzeko. Kuriosoa da, aste honetan, egun hauetan, ospatzen da Eurolegebiltzarkide batzuren goi bilkura Korsikan. Eta horiek guztiak daude sartuta NL izeneko taldean, hau da, eskuineko euroesteptikoen taldea, bertan dago Frente Nazionala hain zuzen. Eta, bueno, gazter independentistak atera du komunikatu bat goi bilera horren kontra. Eta erraten dute guk Euskal Herriko, Irlandako, Galies herriko eta Kataluniako herriko gazteekin eta herriarekin bat egiten dugu Frente Nazionala bezalako alderdi bat bultzatu nahi duen homogenizazio kulturala eta politiko eta imperialistaren aurrean, ez? Eta, bueno, iritsi ziren aireportura, Ajaccioko aireportura, eta, bueno, 200 korsikar hor zeuden itxoiten. Aldi honetan ez zuten oihukatzen arabifora, oihukatzen zuten fasistifora. Horrez polita da ez, beti agertzen da bandera, ez? Eta bai. Han beti eramaten duten boroen bandera. Bai. Eta esan beharra dago ere, gazter independentistako kide bat deitu du polizia identifikatzera, bota zutelako pinu bat, eta orain badago eztabaida bat, pinu hori zela zentenarioa eta 100 urte bete zitula eta nola bota dute eta ez daki zer, eta dago baita ere ironia pixkat, ez orain ekologismo pilo sortzen da, behin botatzen dutela pinu bat, errepidea mozteko eta zuzen Frente Nazionaleko komitea edo kortejoari bidea mozteko.
Ez. Kuriosa dena da, nik hau entzuten dudan aldiro, ez beti pentsatzen dute ze eroso mugitzen den Oro Har Frente Nazionala edo baita ere eskuin muturrekoa diren mugimendu sozial hau xenofobo hauek, ez? Askotan badutela punto espontaneo bat, ez? Hau kalen ere ikusten ari gara, hain justu egun hauetan nola egon diren armadan egondako kuadro importante batzuk kalen dauden refuxiatuen kontra, bizilagunekin eta barez. Eta erabiltzen duten argumentario oro har da, 80ko hamarkadatik eta bereziki 80ko hamarkadatik Europa guztian eta Frantzian konkretuki progre multikulturalismotik eraman duten markoa, ez? Eta berrikitzuli genuen gainera Jacques Rancière egiten zioten elkarrizketa luze bat, eta hor berak azaltzen zuen, ez? 80ko hamarkadatik Frantziako ezkerrak ez du afera soziala konpondu nahi izan, ez du desberdintasun ekonomikoen aurrean inolako alternatibarik proposatu, ez du hildorik izan, eta hortaz arduratu beharrean, arduratu da, nolabait esatearren, identitateek elkarren artean tolerantzia izan zezaten. Orduan, ekonomia guztiz bazterren zentratu dira laikotasunean, laikotasuna dela, hau Rancièreko songi esplikatzen du, Cette espèce de fixation finalement sur le signifiant religieux, c'est intéressant parce que ça, c'est pas le Front National qui a inventé la fixation sur le signifiant religieux communautaire. C'est véritablement les intellectuels dits républicains, ou c'est aussi tous les politiciens qui l'ont relayé. Donc, 20. mendearen hasieran Elizak Frantziako hezkuntza kontrolatzen duenean, daukan monopolio egoerari bukatzeko tresna bat, eta horregatik hortik dator 1905ko legea, eta bereziki Hirugarren Errepublika eta gero estatuaren eta Elizaren bereizketa horretan sakontzeko nahia, eta gaur egun laikotasuna ez da erabiltzen estatuaren esferak nolabait esatearren independenteak izan daitezen beste botere hoietatik. Are gehiago ikusi ditugu izugarrizko sumisio egoerak, esan edut kristauen erlijioarekin ez, baina bai juduekin eta bai islamaren erakundeekin, eta ordea laikotasuna bihurtu da pertsonalki jendea akosatzeko tresna bat. Jendeari esateko nola jantzi behar den, ze ohiturak izan behar dituen, eta bar. Orduan, kuriosoa da, Rancièrrek buelta ematen dio, ez? Normalki manejatzen den tesia da Frantziako alderdi sozialista, adibidez, edo baita ere ezkerreko frontea, ari dira eskuin muturrerantz, ez? Eta Manuel Valls izan daiteke adibide nabarmenetakoa, eta Rancièrrek esaten duena da, ez, marko hau, orain manejatzen ari den marko hau, alderdi sozialistak kontatu du. Eta orain, eskuin muturra oso ongi manejatzen da. Ez dio exigitzen ezer plano ekonomikoan, ez dagoelako inolako zalantzan jartzerik paradigma neoliberalari, eta gainera aukera ematen dio kulturaren batailean oso posizio honean kokatzeko, ez. Fronte Nazionaleko jendea beti esan dezake, nahiko falazien oinarritutako tesia da, baina guk kristau izateari utzi diogu, ez? Eta orain beste batzuk utzi ezaiotela diren hori izateari. Baina inondik ere sartuta, kasu honetan bezala, auzunetan zegoera dauden, ze azpiegitura dauden, ze bizitxaropen dagoen, ze langabezia dagoen. Gutxi dauden, baliabide publiko liburutegirik ez dago, eta gian badago denda bat, 4.000 biztanle ditun auzune batean Pariseko nolabait zonalde horretan, ez? Esan berra dago, aipatu duzu tolerantzia, ez? Eta tolerantzia izan da askotan ezkerreko mugimendu progresistak eraman duen bandera, ez? Eta esan berra dago, adibidez Slavoj Žižek. I am Slavoj Žižek, no, I am Slavoj Žižek, no, I am Slavoj Žižek, whatever, let's all be Slavoj Žižek. Slavoj Žižek, bezalako filosofoa, kritikoa da tolerantziaren printzipioa, ez? Alde batetikan, tolerantziaren
espiritu positiboaren azpian badagola dominazio jarrera bat. On the one hand, the language of respect is the language of liberal tolerance. Respect only has a meaning as respect for those with whom I do not agree. So when the offended ones demand respect for their otherness, they accept the frame of the liberal tolerant discourse. Paternalismo. Eta paternalismo bat, ez? Hau da, nik toleratzen zaitut, baina non zara zu ni toleratzeko. Eta orduan, beltza naizelako eskatu behar dut tolerantzia, eta zu eman behar didazu tolerantzia hori, horrek markatzen du harreman ezberdin bat, jadanikan. Eta, bueno, hori Euskal Herrian baliatu da. Kasu honetan ere bai, Korsikako kasu honetan ere, hori da funtsean atzean dagoena, ez? Egon dira artikulo batzuk sare sozialetan ere kritikatzen zituztela, hainbat ideologo edo nolabait medio progresistatan lotu dutena Korsikako nazionalismoa da erruduna. Claro, itxia delako. Itxia delako, frantsesen kontrako jarrera xenofoboa izan duelako, oraindikan erresa dela arabiarrekiko xenofoba, baina badago soziologa bat, Magi Pegetidiak, 10 urtez ikertu duela arrazakeria Korsikan, eta esaten du, nazionalismoaren parte batek parte hartu dezakea lako adierazpenetan, baina ez da inondik inora erruduna, eta gainea erasoiek ez dira handiagoa Korsikan, Frantzia metropolitanoan baino. Eta kopuruari dagokionez urte batzutan inkluso askoz ere apalagoa da. Beraz ezin da harreman zuzen bat eraiki bi hildo hoien artean. Bueno, mila esker, berriro ere gurekin egoteagatik, 3. telezelulosa honetan, 2. ahotsa.infon, eta aurki itzuliko gara. Zakit hurrengoan ere Frantziako Republikaren orbitan dauden gaiekin etorriko garen, ni ez importa, baina ongi pasa eta asko irakurri. Berdin.